Otsailaren 20 nola gogoratzen duzu, eguna nola hasi zen? Bueno, guk kasualidadez egun horretan praktika genitun, guk ilautian behin praktika egiten, hirugarren larun batean praktika egiten dugu, eta egun hartan praktika genuen. Eta inguruntara heldu ginen, jugu hor balsa batzuek, ura deposito batzuek, eta kontrolatzera heldu ginen, eta mezua jaso genulikan. Orduan, ja hemen nahiko hurbilin ginen, mezua jaso genulikan, eta segidun sartu ginen ja zura. Lehenbiziko launa mendikan ikusi genuen, nontzen zua, eta guartu ginen arrobia ingurutu zela zuez. Eta arrobira antzuzelaira bajatu ginen. Hora pixkoat babestera. Zerekin joan zineten zuaren kontra? Ara, kamiona erami genuen, kamionakin ja mangerak ateri eta pixkoat inguruak bustita, arekin ja profesionalak etorri ziren, eta ja denak batian lanin hasi ginen. Imaginatzen zaituztet, zuaren kontrak borrokan, eta leku batean eta bapatean, esan, hemen ere badago zua, horrela zen? Bai. Ni hemen momentu batean itzaltzen eginen inguruntan eta guartu nintzen gotxi hartan zua bat zela. Ja, aletua zela gotxi. Han ere badago, eta eske desbordatu da, ezin aletuz den. Eguna joan zen antzinera ikusi genuen, ja ezin genuelarekin, ezin genuela, bai. Ze momentutan jabetzen zaete horretaz? Ja, eske ikusten dugunikan ezin dugula, alde guzitik heldu dela zua. Eskuin ezkerran zintik bielti dena betia dagoela zua, orduan guartzen zara ezin duzula. Ze pentsatu hartzen, zein zen estrategia? Gauza da aiziarekin aiz arriskutsua dela. Orduan zuan antzini harritzea hitz arriskutsua da. Orduan behitu behar duzu nola iten alduzun kontra zuari, ez? Zeratik naiz du gogu izan, aize zakarrarekin ezin duzu deuserekin. Zuak egiten du berak nahi duena. Orduan, gu nahi genuen segiduan itzali, bino ikusten zen ora, egun guzian ez egun hona segutuko. Eta azkenian, bielera joan eta bilatu lekuak atakatzeko aukera esaten den lekua. Ni azkenian arraseleko 6etan dola guartu nitzen, egun guzia deus ere jangabe eta deus ere jangabe nitzela. Eta, ostra, nago lertu, ze pasatzen da, eske 6 dire, eta ez duit guainikan deus eian, joa. Azkenin, egun guzia borroka batian. Behatzietatik? 6etara? 6etan lehenbizko bokadua eta lehenbizko trago hartu nuen. Eta arratxeko bedetzik arte lanin nahitu ginen guainikan. Zenbat ordu izan ziren zuaren aurrean borrokan? Egun hartan 12 ordu ja zuzenien. Bai. Gogoratzen duzu, Juan Ramon, noiz jaso zenuen abisua esanez? Zua bukatu da. Zua igandian guainik etzen itzalia. Gu igandian goizin bedeztan joan eta egurdian ordu eta kaldin erranen ziguten ja joaten aginela, ja profesionalak etorri ziren, bino zua kontrolatu da zegoen, bino ez zegoen itzalia. Zua guainikan nik uste igande arratxin uri egin zula eta arek pixkoa ja bukatu zuela, bino kontrolatua bai bino itzalia ez igandian. Oain, hau ikustean dena belztuta ikustean, zer egiten dizu horrek? Hombre, pena handia urte haunitzeko lana ikusten duzu kiskalia dela eta buelta eman orduko berriz ere urte hauniz bihar direla. Urte haunitzeko zeinen lana? Hombre, herriak egin duen lana, hau plantatzen eta manteintzen, eta denak manteinture egiten dugu. Baserritarrak arbitu azindakin eta denak lan pixkot egiten da. Mendia horrela, hilik dago? Ez, ja buelta ematen nahi dugu, Ja berdatzen hasi da, belarra ja hasi da tortzen. Zuaitzak kaltetu dire, bino berdia ja berriz heldu da. Natura heldu da segitun, bai. Eta noiz ikusiko duzue guzti hau zegoen moduan? Urte batzu pasatuko dire. Arbolak, denbora uniz pasatuko dire arbola pixkat etorri orduko, bino mendia berriz berde urte paratez ikusiko dugu berriz, bai. Ni dutzen baiet.